Baionako herriko etxean aldaketarik ez, Jean-René Etxegarai zentristak hauteskundeak aixe irabazi ditu. Hirugarren aldia da segidan, auzapez hautatzen dutela. Miarritzen eta Kanbonatik aldaketak, Miarritzen irabazlea Serge Blanco izan da, eta Kanbon Peio Etxeleku jeltzalea bere zerrenda anitzarekin. Gugira Euskadiko gazteri berria. Agurterdi Baionako herriko etxetik, gaualdi intentsoan bizi izan zen hemen igande arratsonetan, hauek emaitzen setasunak begira. Lapurdiko hiriburuan, bozen erdia baino pixka bat gehiago, Jean-René Etxegarai zentristarentzat, 1000 eta 900 boz gutiagorekin kasik 10 punturen aldea, ezkerreko aliantza berria, eta azkenik hori ere berritasuna, eskuin muturran lehen aldikoz Baionako herriko etxerat sartu dela. Irabazleen aldekoentzat poza nagusi. Je dis simplement que je suis maire de Bayonne et que je serai le maire, comme je l'ai été jusque-là, de toutes les Bayonnaises et tous les Bayonnais sans se poser la moindre question. Herritar guztien auzapeza izatea hitzeman du, garrantzitsuena da hiria eta lurraldea aintzinaraztea. Pozik sentitzen gara, ikaragarriko garaipena baita, testu inguru berezi batean, lehen itzulian inoiz ez bezala gertatu da den egoera bat izan da, eskuin muturra bigarren itzulian, ezker abertzalea eta ezker jakobinea baturik gure kontra, hori izan zitekeen egoerarik okerrena guretzat, eta hala ere irabazi dugu ikaragarriko aldearekin, baditugu 1800 boz Jean-Claude Iriart baino gehiago, egan nahi baita bigarren hautagaia baino gehiago. Hainitzek pentsatzen zuten ere aldaketa bazitekela. Uste dut hor guk egin dugun, bi itzulien artean egin ditugun auto horiek egitekoak zirela, zenta behar zen posibilitate bat izan alternantzia nahi zutenentzat. Ez dugu bat ere dolurik auto hori eginik, hori osoki asumitzen dugu. Baina behar dugu onartu, bai onar gehienek ez dutela auto hori hautatu nahi izan eta nahiago izan dutela konfiantzia utzi ateratzen zen gehiengoari. Aurten ezkerrak biltzen jakindu, baina argi gelditu da politikan bat eta bat ez direla beti bi. Bertze berritasuna, eskuin muturrak hautetsi bat baduela lehen aldikotz, Baionako herriko etxean. Bon, on perd à peu près 2,5 points, mais nous sommes maintenant installés ici. Argi du lehen itzuleko zenbait boz Etxegarairen alden joan direla bigarren itzulian, bozetan eta portzentaian apaltzen da, baina plantatzeko parada izateaz pozten da, kontseiluan izatea ere bai, hori baizen bere xedea. Baionan lehia ertsia espero zen, azkenean ez da arrasala gertatu, aipatzekoa ere kasik herritarren erdiak ez duela bozkatu bigarren itzulian. Merci. Aldaketa da herriko bozetan Biarritzeko hauteskunde gaua markatu duen hitza. Biarriztarrek Serge Blanco enpresari eta errukbilari ohia hautatu dute auzapez. C'est un véritable honneur parce que les Biarros ils ont ramené un changement, ils ont préféré Biarriztarrek aldaketa nahi izan dute eta guri hautatu digute. Sekulakoa da. Quelque chose de formidable. Bozken 150% babesa jasota irabazi du Serge Blancok udal hauteskundeen bigarren itzulia. Atzetik Maider Arostegi orain arteko alkatea gelditu da, ia 10 puntuko diferentziarekin, eta hirugarren berriz, Ana Ezkurraren ezkerreko aliantza, hautesleen babes laurdena eskuratuta. Donc je pars bien sûr déçu, mais en même temps avec le sentiment du devoir accompli, très fier d'avoir servi ma ville, très honoré. Etxitua mintzatu da orain arteko alkatea, baina mandatua beteta, kumplitu izanaren sentimenduz agurtu da. Un peu de déception pour ma part. Nous, on sera là pour les 7 prochaines années et on compte bien travailler, être une opposition constructive. Ezkerreko hautagai ere etxituta mintzatu da, baina oposizioan tentuzko lan zorrotz egiteko prest azaldu da. Serge Blanco da beraz
Biarritzeko auzapez berria, datozen 6 urteetarako, bere mandatuko ardatzak, besteak beste, etxe bizitza eta mugikortasuna izanen dira. Gugira Euskadiko gazteri berria. Peio Etxeleku enpresari jeltzalea da kanboko auzapez berria. Bi itzulien artean emaitzak hobetu ditu, nagusitu da bozen 56%. Erronka da kanpaina bero honen ondotik gauzak pixka bat lasaitzea, lainotzea, instalatzea noski herri kontseilua eta eskua zabaltzea beste zerrendei. Elkarrekin, gu kanbo elkartu deitzen gera, eta gure helburua hori da, kanbo elkartzea. Kanboarrak ere konprometitzea eguneroko martxan, eskema ezberdin batzu asmoatuak ditugu gizarteko jendea implikatadin gure hausnarketetan, eta hori guzia martxan ezagiko dugu lehen bailen. Noski bat ditugu pilpilean diren gai batzu, Marieniarena, Usimendiarena, horiek beharko dira deskoro pilatu, eta ez da erretxa izango. Kanbon hautagai bozkatuena Peio Etxeleku jeltzalea, bere zerrenda anitzarekin, eta alde handiarekin galtzaile, orain arteko auzapez zentrista, eta baita ezker abertzale anitza. Baginakin galdiak ginuela, eta hor nahi bozu, oino bozak galtzen ditugu, espero ginuen beden 3 hautetsi sartzea, eta hor bitat jausten gira, hori da gure problema handiena. Voilà. Bon, segituko dugu lana, gure gibelian badugu ekipa, baditugu gazteak, biziki langileak eta nahikeri handi batekin direnak, behaz hor dira ere, eta segur egonen gira, adi egonen gira, ikusteko egin ditu hainitz, hitzeman ditu hainitz gauza. Hainitz, ikusiko dugu bururatuko dituenez bere engaiamenduak. Aro berria hasten da kanbon ageriko zer gertatuko den Marienia bezalako bizitegi proiektu handiarekin. Aldaketa kanbon, Urruñan ere bai, Filipe Aramendi abertzaleak bozak galdu ditu, auzapez berria, Sebastian Etxebarne zentrista, eskuinak sostengatzen zuen zerrenda, are gehiago apaldu da bi itzulien artean. Azkainek ere auzapez berria du Benedikto Luberriaga Urdazurialdeko kantonamenduko departamentuko kontseilaria da. Ego Lapurdiko xokortan beti aldaketarik ez Donibane Loizunen, Jean-François Irigoyen errepublikanoa izanen da beti auzapeza Aixe garaile. Eta gauza bera, Siberoko hiriburuan aldaketarik ez, 83 urtetan Louis Labado komunistak bigarren agintaldia hasiko du orain bozak Aixe irabazi ditu. Endaian ordea jarraipena nagusitu da. Kotxe Ezenarro alkateak bere 4. mandatua beteko du herriko auzapez gisa. Y me parece que es una lista que le ha gustado un poco más también a la ciudad y bueno, yo estoy satisfecho de lo que ha pasado. Zentro eskuinarekin osatutako zerrendak funtzionatu duenez, kontent dela adierazi du eta lanean hasteko prest agertu da. Bigarren itzuliko botoen 54% jasota nagusitu da Kotxe Ezenarro, atzetik Letizia Navarron hautagaiaren Endaia biltzen zerrenda abertzalea, 132 babesarekin, eta hirugarrenik berriz Tristan Proto errepublikanoa. Alde batetik etxipen puntu txiki bat, zenta esperantza hori bazen egealki. Baina zenbakiak ikusita, oraindik gehiago egin dugu, eta orain 1949 iristen gira, eta hori ez da antzi behar, ustut biziki emaitza ona dela, zerbait ejan nahi duela, eta posten garela. Et aujourd'hui le score a été quand même assez impressionnant pour nous. Zerrenda berri batek horrenbesteko babesa jaso izana azpimarratu du, eta udal kontseiluan parte hartzeko gogoz agertu da. Ezenarrok auzapez izateari eutxiz eta Navarron eta Protok bozka andana lortuta, denek irabazi dituzten hauteskundeak izan dira herriko bozak Endaian, batzuk zein besteak gaurtik aurrera lanean hasteko prest azaldu dira.
Onaino hauteskundeen aipamena, bertzalde gogoratu, korrika Lapurdin barna izanen dugula berriz ere aste arte honetan, bertzeak bertze, hemen Baionan arratsean. Biar arte. Eskutiz baten bide luzea, Siberutik mende baldera. Junkeraren fandango berri bat ezala, bidaia berri baten bila.